Bazirudien ez dela sekula iritsiko, baina hemen da Donostia Festivala. Kostatu da, baina lortu dute antolatzea. Hemen hasiko dugu gure aste honetako programa, baina adi ondoren festival gogoz zeudenak entzuteko tarte ere izango dugulako. Pentsatzen jarri naiz, eta agian diot. Aste hauek eta gero agian Ainhoa Etxebarriak zaku potoloa behingoz eman du. Ez dakit bada, berari galdetuko diogu behintzat, lehiaketa baten atzean dagoen guztia eta nola ari den esperientzia guzitzen. Prest, gu bai. Pandemiak urratsi nabarmena utzi dugugan, baina pixkanaka lehengo normaltasuna ere burura etortzen zaigu irudi hauei esker. Lehengoarekin zerikusi handirik ez baldin badu ere, erronka itzela izan da aurten Donostia Festivala errealitate bihurtzea. Segurtasun neurri guztiak errespetatu behar izan dituzte, musukoak erabili, distantzia, ikusten duzu aurkiek beraiek ere, irunaka osatuta daudela, baina zuetariko askok doan disfrutatu ahal izan duzu aurtengo Donostia Festivalaz. Haizue, guk ere jakin nahi izan dugu, gaurko egun gozez ziren askok nola prestatu duten gaurko eguna, Donostia Festivala. Penas, alegrías, alergias, inercias de la energía, inercias que no terminan. Este es el juego del fuego, es el flamígero, se exige lo mejor de nosotros, que malo sí. Eta sensazio desberdin bat, hainbeste jende, hainbeste aspaldi bizi ezieno sensazio bat. Volver a sentir música es increíble. O sea, es estar sentado ahí cerca de la gente, volver a sentir esto. Una pena el no estar de pie, no estar... pero de puta madre. Itzelezko posta, azkenean ezin izan gara jaietan aterata hola. Normalitate berri bat ez, azkenean normaltasun pixka bat ikustea, azkenean puesto gaituta. O sea, a mí me da mucha emoción porque la última vez que vine estaba todo sin COVID y ahora es como que me da esperanza para lo que viene después. Yo como que vuelvo a sentir la adrenalina de estar con personas, de escuchar música en directo y hacía mucho que no me sentía así, claro. Ikusi tabernan ez dau alkoholik. Horrek pizka, bueno, pizkanaka supongo jarriko dutela beizte, así que... Vivo rápido y no tengo cura, con altura. Comprar niños en Ucrania es de ser basura. El carrero blanco astronauta, con altura. Andrea Levy, concejala de incultura, que censura. Lágrimas de sangre eta keixo ikusta etorri naiz. Gehien bat, baina bueno. Niretzat berrenan lágrimas de sangre, hain entzungo deuna. Eta gero juga faltza eta bueltatza, ikusta keixio. Lágrimas de sangre da Keisio, bueno, los chicos de Madrid de Bai, baina lágrimas de sangre. Lágrimas de sangre, los chicos en Madrid, Keisio. Lágrimas de sangre, ointzago Bai, da Keisio, Bai. Yo sé que vales, que tienes algo dentro, que aún no sale. Conozco ese dolor que dices, no hemos cerrado bien las cicatrices. Será mejor que te organices, antes de que se te coman las lombrices. Conozco ese dolor que dices, no hemos cerrado bien las cicatrices. Será mejor que te organices, antes de que se te coman las lombrices. Kaixo, Irene Caminos naiz, eta hau da nire Instagram gomendioa.
Laia Sanz da, eta, bueno, niri asko gustatzen zait, nire referente izan zalako hasi nitzanen, ze, bueno, beak triala itezun moton, eta baita neska bakarra zan, eta, bueno, Dakar mundun baita ibiltzea, eta neska oso gutxi daude, eta bea da goran ibiltzeana, orduan asko gustatzen zait. Kaixo, Gutu Melodi gara eta Gipuzkoan Gazte Digitalan gonbidatu bezala egongo gea. Adi egon, mua! Kaixo, hemen gaude beste astebetez, eta gaurko nire proposamena da Olat Salvador. Olat Salvador. Ezer ez da hermetiko, dena dago ezer, kanpoko moldeei kristala kolpatzen dute, orain betiko aberi, orain alabe, giltzapean babestu ala ireki taurez bete. Baia joia. Altxortxo! Olat Donostiko altxortxo bada, egia esan, oso musikari ona eta abeslari bikaina. Bere familia guztia musikaria da, eta bere lehenengo pausuak eszenatoki baten potenteki eskakita taldeakin nintzitun, eta jarraitzen du noski, bertako teklista eta abeslaria da. Eta egia esan Olat nahiko eredu da, ikusita Euskal Panorama musikalean, naiz eta geroz eta gehiago garen, emakume gutxi gaudelako. Olat Salvadorrek berezitasun asko ditu, baina bere berezitasunetariko bi dira bat bere ahotsa. Bere ahots raskatu hoi nik uste dut guztiok maitemindu gaitula bere ahots horrekin. Eta bigarren letra oso potenteak eta sakonak dituela. Entzun Olat Salvador. Amestea zerote den galdetu zen idantzuen, ni jakingo banu bezala. Eta ohartu baino lehen saria airean galtzen den murmulloietako bat da. Kaixo, aitak esaten badizuet, aitak? Zertaz ari naiz? Aitak! Naskatuta zaude etxeko gintzak edo kartera ez aurkitzeaz, Apple etxeak sorpresaz kaleratu zuen duela gutxi merkatua hankaz gora jarri duen produktu hau. 35 eurotan eros dezakegu ikusten duzuen botoi itxura duen erraminta hori. Hori bai, iPhone bat izan beharko dugu erabili ahal izateko. iPhonearen bitartez non dagoen jakin dezakegu. Aitak hauek objektuekin bakarrik erabili daitezke. Pertsonaren bat bigilatzeko erabiliko bagenu, alerta batek saltatu eta alarma jotzen hasiko litzateke behin norberaren seinaletik urruntzen hasten bada. Hortaz, lasai. Hurrengo astera arte! Aste honetan ere ekarri dizuegu. 800 milioi erabiltzaile aktibo baina gehiago zenbatzen ditu hilero TikTokek. Eta gure aste honetako proposamena hauxe da. Yo también estoy cansado de ver en TikTok los típicos que bailan y que llegan al millón, las típicas que miran a la cámara sin hacer nada más y que tienen más apoyo que todos. Parece que morderse el labio te da likes y salir en bikini está bien visto por los fans. Parece que la calidad no triunfa, mi feed ya se derrumba, el para ti pronto será una tumba. Andre Montenegro Art. Orain arte milaka eta milaka jarraitzaile zituzten kontuak ekarri dizkizuegu, kasu batzuetan milioiak ere bai.
Oraingoan ordea, 1750 jarraitzaile dituen 3D artista bat proposatzen dizuegu. Askotan esaten dugu ilustrazio digitalak ez daudela behar bezala baloratuta, eta ikusi besterik ez dago egiten duten lan guztia. Edo baita marrazki baten atzean dagoen lan itzela. Ikusten duzu gainera mota guztietako marrazkiekin eta formekin animatzen dela Andre. Eta gainera nola egiten duen kontatzeagatik egiten du bere kontua berezia. Horrelako konturen batzuk ezagutzen baldin baduzu, gurekin partekatu beharra daukazu. Gipuzkoan Gazte hashtag erabilita guk irakurri eta proposamen bilakatuko dugu datozen asteetarako. Galdetu diozu sekula zure buruari zer dagoen lehiaketa baten atzean? Buru azkarra, kontzentrazio eta zortea dira lehiaketa bat irabazteko behar ditugun osagaietako batzuk. Baina, lehiaketa bat, behin baina gehiagotan esan dizuegu, askoz ere gehiago dela. Iritsi da bengoz egun Ainhoa Etxebarria gurekin Gipuzkoan Gazte Digitalean. Eskerrik asko Ainhoa. Eskerrik asko zuri, odei ez nahola. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik zurekin hemen egotia segiz esan. Nork esango zizen zuri lehiaketa bat aurkezten izango zeineni? Zeinak esango, ez da baina zelako ilusioi, ez da baina. Bai? Zer da gehin harritu zaituena lehiaketa baten atzean dagoen mundu hontatik? Ostras, zeuk esan dozuna, atzean dagoen mundua, ez? Azkanean, galderak asmatu egin behar dira. Asmatu, galderak, ze galderak plantatuko ditugu, ez? Hori be, galderak inventatu. Hori da, norbaitek hori pentsatu egin behar dago, gero, ez? Ze aukera jarri. Eta gero, bebai, dakagula programa bat, hori guztia eramaten duena, ez? Pantaila guztietan agertzeko, ez? Zein da zuzena, zein da okerra, eta, bueno, mekanizmoa baina, ostras, dana egon behar da perfektamentin koordinatuta, ez? Dena ondo ateratzeko. Eta, ostras, nik flipaino, sekul ez dute bixialako egoera bat. Nolako da zurekin bat lehiaketa? Bueno, azteko, nolako da gure platoa odei? Platoa zoragarria. Superpolitxera plato, superpolitxera. Enda, nolakoa da zurekin bat? Ba, bueno, izango da, lehiaketa bat, nun, eukiko dugu zen, bi talde, ezberdin, bakoitzako iko daz lau lehiakide, eta eukiko beharko dabe, konfidantza handia, konpenetrazioi handixe, eta erlazioi oso bizixe alkarreaz, ez? Konfidantza handixe eukiko dabe, lehiaketaren pixua momentu batzutan, pertsona bati esarriko dutzelako. Eta ez dago lehiaketarik pultsagailurik ez baldin badago. Beatu pultsagailua, hor dago pultsagailua, marabila bat. Nik esan etxen Zuk ezingo duzu zapaldu. Nire denpora libretan egongo naz, bidente lanak egiten bola horrekin, ez? Bizkat etorkizuna iragartzen edo, bueno, marabila gata. Zer moduz daramazu, zer moduz esperientzia? Bueno, ba oso ondo, ez? Eta gaina ikusitza, harrera ona eukitzen ari dela, eta hori guztia, egiz esan oso eskertuta, eta oso gustora. Ikusten ari zegoen norbaitek parte hartzera etorri nahiko balu, zergatik etorri beharko luke? Zergatik ez pentsatu zergatik. Egin behar duzuena da, bidali e-maila zurekin batabildua k2000.comera eta parte hartu. Zu eta beste 3 pertsona, pentsatu zer amets bete nahi duzuen, ez? Etxerako pizina bat, mugikor berri bat enpresarako, bastakit, pentsatu eta parte hartu. Eta onaino Donostia Festivala ez da gutxi antolatzea behintzat lortu baitute. Eta hemendik agurtuko dugu, aste honetako Gipuzkoan Gazte Digitala programa. Gogoratu gurekin kontaktuan jartzeko, Gipuzkoan Gazte hashtag erabili dezakezuela, atalen baten inguruko iritzia emateko, edo beste edozein ekarpen egiteko. Datorren astera arte, aio!